Kaixo guztioi. Gai honetan abestiei buruz hitz egingo dugula imaginatuko duzue. Zer den abesti bat ikusuko dugu, noiztik egiten diren eta zein den bere struktura ohikoena. Baita aztertuko dugu ere zein den bere argudioa, hau da, zeri buruz hitz egiten duten abestiek. Ikusiko dugu ere hiru mota nagusiei begira sailkatuko ditugu. Hau da, musika tradizionalaren arabera, hiriko herri musikaren arabera eta musika landua edo musika klasikoaren arabera. Baita ikusiko dugu ere, zer den kantutegi bat eta nor den musikologo bat. Ezagutuko dugu ere euskal musika folkloriko bildumak nortzuk egin zuten Euskadin. Eta bukatzeko, aztertuko dugu eskala minorra eta maiorrarekin konparatuz gero zertan datza desberdintasuna. Hasiko gara. Abesti bat, olerki bat melodia batekin eta laguntza instrumentalarekin dela jakin behar duzue. Hau da, normalena. Ziurazki, zuen bizitzan, zehar, milaka abesti entzungo dituzue, batzuk betirako gogoratuko dituzue, beste batzuk ordea ez. Orokorrean, musika entzuten dugunean, abestiak entzuten ditugu. Lehen esan dudan bezala, abesti bat melodiadun poesia da laguntza instrumentalarekin, eta munduko bazter eta garai guztietan konposatu eta abestu dira. Baita antzinako gizarteetan ere, adibidez antzinako Grezian eta antzinako Erroman. Abestien egiturari buruz hitz egingo dugu. Hau da, zein dira bere atal nagusiak. Sarritan, bi atal nagusiak dituzte. Ahapaldia edo estrofa, kastelaniaz, eta errepika edo estribilloa. Apaldiek letra desberdinak dituzte, haien artea konparatuta, baina musika berbera eta errepikak beti dauka letra eta musika bera. Abesti batek zenbat eta errepika gehiago izan, orduan eta itsaskorragoa izango da. Teknika hau modako abestietan erabiltzen da, ahalik eta lasterren ezagutzeko. Abestien edukia, hau da, argudioa, ugaria izaten da. Naiz eta normalean maitasuna izan. Baina beste helburuak ere jorratzen dira. Adibidez, helburu erlijiosoa, lanerakoa, zehazkakoa, umoretsua, dantzatzekoa eta barrekoa. Gizakion zirrarak, sentimenduak eta pasioak adierazteko balio dute abestiek. Abesti mota asko daude, baina gizakia bezain zaharrak dira. Guk 3 multzotan zailkatuko ditugu. Abesti tradizionalak. Nekazaritza eremuan sortuta, orokorrean belaunaldiz belaunaldi pasatu dira ahoz aho. Hau da, gurasoengandik seme-alabengana eta hauek beraiengana. Ezagutu behar dugu nor den musikologo bat. Folklore ikertzaileak dira. Hau da, musika tradizionala ikertzen dutenak. Biltzen eta jasotzen dute. Liburu batzuetan kantutegi izenekoak. Espainian zehar, abesti mota hauek aurkitu ditzakegu, adibidez iparraldean, jota, Kanarietan, isa, eta Andaluzian, sevillanak. Abesti mota hauek gizakion bizitzari lotuta egoten dira. Adibidez, jaiotzari buruzko abestiak badaude. Haurtxoari, ezkontzei, heriotza berari buruzkoak. Baita urtaro zikloei ere, adibidez udaberriari buruzko abestiak. Ustari buruz, udako solstizioari buruzkoak, eta abar. Orain, hiriko herri abestien txanda dator. Hiriko eremuan daude konposatuta eta hiriko biztanleari zuzenduta daude.
Abesti hauek zabaltzeko komunikabiderik erabilienak dira irratia, telebista, zinema eta batez ere gaur egun interneta. 1950ko hamarkadan oso musika mota ospetsua hasi zen bere ibilbidea, rock and rolla. Hiriko herri musikarentzako iraultza bat izan zen. Musika mota hau gazteek egiten eta kontsumitzen dute. Orain, musika landua edo klasikoaren barruan dauden abestiei buruz hitz egingo dugu. Abesti mota hauek, konpositore handiek egin zituztenak dira. Adibidez, Bach, Mozart, Beethoven, Schubert. Gaur egun gutxiago egiten diren arren, konpositore batzuek abesti hauek egiten jarraitzen dute. Erdi Aroan hasi ziren abesti mota hauek. Eta bere edukia erlijiosoa zen. Ez da harritzekoa, batez ere garai hartan kultura monasterioetan gordetzen zelako eta eginkizun hau bideratzeko fraideak eta mojeak zirelako. Urte batzuk geroago, abesti profanoak konposatzen hasi ziren, hau da, erlijiosoak ez direnak. Eta 19. mendera iristen gara. Hau izan zen urrezko mendea abesti mota honetarako eta mende honetan lieza sortu zen. Abesti landua da. Letra idazle batek eginda eta musika konpositore batek konposatuta. Liedek abestia alemanieraz esan nahi du. Eta normalean abeslari batek abesten ditu eta piano jole batek laguntzen dio. Orain kantutegiei buruz hitz egingo dugu. Abestien letrak eta partiturak agertzen diren liburuak dira. Mota asko daude, adibidez folklorikoak, antzinakoak, umeentzakoak, gabonetakoak eta abar. Denontzako musika. Gaur egun oso ohikoak dira musika tresna desberdinekin jotzeko kantutegiak. Musika dendetan aurki ditzakegu, baita interneten ere. Bere edukia ugaria da, baina sarritan abeslari edo talde baten abestiak dituzte. Hiriko herri musikaren partiturak dira. Bertan melodiak eta akordeak daude idatzita. Musika ikasleentzat pentsatuta egoten dira eta abesti errazak eta ezagunak dira. Euskal folklorea kantutegi batzuetan bildu da historian zehar. Lehen esan dugun bezala, musikologo batek folklorea ikertzen eta jasotzen duena da. Euskal Herrian 4 musikologo garrantzitsu izan dira. Juan Ignacio Iztueta, Jose Manterola, Resurrección María de Azkue eta Aita Donostia. Musikologo hauek, euskal folklore aberatsa jasotzeko, baserriz baserri joan ziren Aiton Amonengandik bilobengana transmititzen ziren abestiak jasoz. Horrela, altxor honen partiturak eta letrak gordeta geratu ziren hainbat kantutegietan. Orain galderatxo bat. Abesti batek gaizki transmititzeko noiz dauka arriskurik handiena. Ahoz transmititzen denean edo idatzita. Logikoki, idatzita transmitituz gero, bai letra baita musika ere finkatuta geratzen dira eta arrisku gutxiago dauka gaizki transmititzeko. Musika folkloriko hau normalean jotzeko eta dantzatzeko pentsatuta dago. Orain apur bat musika teoria datorkigu. Zuekin eskala minorra. Gure musika sistemak bi eskalatan oinarrituta dago. Maiorra eta minorra. Biek 7 nota dituzte. Hauen arteko desberdintasuna bitarteetan datza. Hau da, graduen artean edo eskalaren noten artean bitarte desberdinak daude.
Gogora ezazu, bitarte bat noten artean dagoen distantzia dela, eta gure musika sisteman eskala maior eta minorren bitarteak tonu baterako eta tonu eta erdi tonuak direla. Eskala maiorrean, gogoratuko duzuen bezala, erdi tonuak 3. eta 4. graduen artean eta 7. eta 1. artean daude. Baina minorrean, erdi tonuak 2. eta 3. graduen artean eta 5. eta 6. graduen artean daude. Do batean hasi ordez, re batean hasten bagara, baina bitarteen kokapena errespetatzen badugu, hau da, lehenengo eta 2. graduen artean tonu bat uzten dugu. 2. eta 3. graduen artean erdi tonu bat. 3. eta 4. graduen artean tonu bat. 4. eta 5. graduen artean beste tonu bat. 5. eta 6. graduen artean erdi tonu bat. 6. eta 7. graduen artean tonu bat. Eta 7. eta 1. graduen artean beste tonu bat, re minorraren eskala lortuko dugu. Baina do minorraren sonoritatearekin. Eskala minorrak eta maiorrak sonoritate desberdinak dituzte. Eskala maiorrak sonoritate alaia dauka, minorrak ordea tristea eta malenkoniatsua. Gaiaren bukaeraino iritsi gara, espero dut zuen gustokoa izatea. Ondo izan!